Kaixo zientziazaleak, gaur problema matematiko klasiko bat proposatuko dizuegu. Problemak zera dio. Alcatraz kartzelan 50 preso bildu zituen kartzelako langile batek, eta hurrengoa esan ziren. Erronka bat proposatuko dizuet. Gaur arratsaldean bata besteari bizkarra emanez lerrokatuko zaituztet eta txapel bat jarriko dizuet bakoitzari. Txapelak bi koloretakoak izango dira, beltzak eta zuriak. Baina ez duzue jakingo zein den zuen txapelaren kolorea. Gero, atzetik hasita darama zuen txapelaren kolorea galdetuko dizuet. Baina azpilokorik gabe, beltza edo zuria bakarrik erantzun dezakezue. Denek asmatzen baduzue, edo gehienez bat ekutsi egiten badu, erronka gainditu eta aske izango zarete. Bestela, denak hilko zaituztet. Problema hurrengoa da. Presoak ilaran jarriko dira. Bakoitzak txapel bat darama buruan, zuria edo beltza. Presoek ez dute beren txapela ikusiko, baina aurretik dauden gainontzeko guztien txapelak ikusiko dituzte. Horrela, ilarako azkenak, berea izan ezik, beste txapel guztiak ikusiko ditu. Lehenengoak berriz, ez du txapelik ikusiko. Atzetik hasi eta aurrera emango dituzte erantzunak. Ilarako kontrako ordenan. Joko hasi aurretik, preso guztiak bilduko dira estrategia bat adosteko. Behin ilaran jarrita, ordea, zuria ala beltza bakarrik erantzun dezakete, eta beraiei dagokien txanda. Beste zerbait esatea, txandatik kanpo hitz egitea, edo keinuren bat egiten saiatzea, tranpatzat joko da. Eta erronka galduko dute zuzenean. Helburua, preso guztiek beraien txapelaren kolorea asmatzea izango da, baina egia esan, gehienez erantzun oker bat onartuko da. Zein estrategia garatu dezakete presoek libratzeko? Hartu segundu batzuk problema bazten saiatzeko. Guk 10 emango dizkizu, baina denbora gehiago behar baduzu, bideo gelditu eta behar adina denbora har dezakezu. Tira, hau da problemaren ebazpena. Esan bezala, erantzun oker bat onartzen da, eta ilarako azken presoa izango da erantzun oker hori emango duena. Izan ere, bera da informazio gehien daukan presoa. Horregatik, bera ez da txapelaren kolorea asmatzen saiatu. Bere erantzunaren helburua gainontzeko informazioa helaraztea izango da. Baina, nola? Hurrengo estrategia jarraituko dute. Ilarako azkenak ikusten dituen txapel beltzak zenbatuko ditu. Txapel beltzen kopurua bikoitia bada, bere erantzuna beltza izango da. Eta kopurua bakoitia bada, berriz, zuria. Gainontzeko presotako bakoitzak 3 gauza izan beharko ditu kontuan. Hasteko, ilarako azkenak emandako informazioa. Bestetik, atzekoek emandako erantzunak. Atzean zenbat txapel beltz dituen jakiteko. Azkenik, aurrean ikusten dituen txapel beltzen kopurua. Adibidez, demagun ilarako azkenaren erantzuna beltza izan dela. Hau da, ikusten dituen txapel beltzen kopurua bikoitia dela. Hurrengo presoak, aurrean dituen txapel beltzak kontatuko ditu. Berak, kopuru bakoiti bat zenbatzen badu, badaki bere txapela beltza izan behar dela. Atzekoak esandakoa egia izateko. Kopuru bikoiti bat zenbatzen badu, berriz, ezingo du txapel beltz bat izan, bestela azkenak kopuru bakoitia ikusiko luke. Horrela, berdin du preso kopuruak. Estrategia honi jarraituta, azken presoak baliteke erantzun okerra ematea, baina gainontzekoek beren txapelaren kolorea asmatuko dute. Kakasarra! Ez da posible, erronka gainditu duzue. Azken naiz! Azken naiz! Azken naiz! Jupi!